lan esparurako importantea dut. Labur azalduko izuet zer den elkargi ere, elkarrekiko garantia elkartea edo soziedad garantia reziproka, juridikoki nahiko nasgarria izateke, baina labur azalduko izuet. Euskara Fana badugu, 2003 urtean martxan ipinizena, eta gero barne kanpo komunikazioi begira eta batez ere gure bi esparruei abalgintzako erenari, abalgintza da importantena, baina baita ere badugu bestelako aholkularitza esparru bat eta bi hori erreparatuko diet. Agian ere eta aurreko izlariarekin eta kutsarekin apurbandotuaz, elkargi eta kutsa zuek ere ulertzeko lehiakide badira zenbait kasutan eta zenbait kontutan, baina beste askotan komplementario. Gustu, gu bitartekari garelako kutsak lan esparurako importantea dut. Labur azalduko izuet zer den elkargi ere, elkarrekiko garantia elkartea edo soziedad garantia reziproka, juridikoki nahiko nasgarria izateke, baina labur azalduko izuet. Euskara Fana badugu, 2003 urtean martxan ipinizena, eta gero barne kanpo komunikazioi begira eta batez ere gure bi esparruei abalgintzako erenari, abalgintza da importantena, baina baita ere badugu bestelako aholkularitza esparru bat eta bi hori erreparatuko diet. Agian ere eta aurreko izlariarekin eta kutsarekin apurbandotuaz, elkargi eta kutsa zuek ere ulertzeko lehiakide badira zenbait kasutan eta zenbait kontutan, baina beste askotan komplementario. Gustu, gu bitartekari garelako kutsak, azkan beste dozin entitateek, baina eduki ditzaketen enpresikiko zerbitzuetan abalaren bitartez den nioen bezala. Orduan, esan dizuet, enpresek sortua dela, 1990an, eta enpresentzat lan egiten duen finantza entitatea dela, gure administrazio kontseilua pribatua da, ez eta uneko oso txikian kapital publikoa izan, baina entitate pribatua da, finantza entitatea, eta enpresa hauen finantza egitura eta beraien izaeraren etengabeko hobekuntza bilatzen du, ez? Baita beraien hobekuntza alor finantzarioari dagokionean, ez? Aholkularitza, informazioa eta trebakuntza eskaindu ez. Bitartekaria hartzen dituen bezala, eta azken finean, guk esaten dugu, erreferentea dela, edozein enpresa txiki tartainentzat, alor finantzarioa kudeatu nahi duen enpresa horrentzat, ez? Den oso zeit esatea, hasieran ikusi duzue mapa mundia, ez? Hori ez da ondinaikeria, ez da alkarrik duen ondinaikeria, irudi korporatiboa da, eta gaur egun oraindik ere, aurkezpenak horrekin hasten ditugu, eta horreri erreparatu ditugu. Esan dizuda bezala, 80an sortu zen Gipuzkoan, gaur egun dena den bere jarduera esparrua ez da Hego Euskal Herrira mugatzen, Euskal Autonomia Erkidegoan, Nafarroan, Errioxan eta Zaragozan dihardu, 7 bulego nagusi ditu, aipatu esparru horietako, probintzia edo lurraldeetako hiriburuetan egongo liratezkeenak eta baita ere Durangon eta Bergaran, eta gaur egun 80.000 baino gehiago ditu. Jendeak ez du askotan elkargi behar bezala ezagutzen eta hori ez da jendearen arazoa, hori elkargiren arazoa da. Baina, saiatuko naiz esaten, iazko abenduaren 21an, zeintzuk ziren berezit pasanguratxoenak, oz azkazue. 9.000 bazkide baino gehiago zituen orduan, gaur egun 9.000 bostu baino gehiago baditu. Orotara, bere 27 urtetako historia guztian, ia 2007 milioi eurotako abalak formalizatu ziren elkargiren bitartekaritzaren bitartez, indarreko arriskua, alegia, indarran dauden negoziaketetan eta amortizazio epe indarrekoen barruan dauden operazio guztien kopurua 742 milioi eurokoa zen, eta iazko urtean 243 milioi euro formalizatu zituen elkargik, ez? Orotara bere baliabide propioak eta horrek ematen dio berari indarra, ia 80 milioi eurotan zegoen iazko abenduan, eta batez ere eta hemen ez dago jarrita, baina importantea da berakortasun edo morosidade eta gutxegite edo kobrazinen ratioa oso txikia dela elkargiren kasuan, eguneko 0,6 ez da iristen eta horrek ematen dio indar, bere operazioak aurrera ateratzen dira eta horrek ematen dio indar, ez? 2002an elkargik Euskara Programat martxan ipini zuen, leheno radiografia eta irudia gutxi gara bera azaldu egin dizuet, baina hasieran eta importantea dalako ere gradualidade bat ipintzea eta helburu bete daitezken helburuetara ere jotzea, Euskara Plana Miramongo egoitzari eta lantokiari eragingo ziola erabaki izan. Bertan dago batzorde exekutiboa, ziur aski ere operazio gehien burutzen dituen delegazioa da eta Miramonen, parke teknologikoan, errotuta duen delegazioari eragin behar ziola erabaki izan. Aurre diagnostiko bat egin zen,
erabaki egin genuen enpresa zerbitzu izanik, enpresekiko eskaintzen genuen zerbitzu, finantza zerbitzu hau ahalik eta gertuen izateko euskara beharrezkoa zela eta erabaki estrategiko bezala hartu egin zen. Eta euskara planak lagundu egin digu, azkenengo 4 urteetan, ibilbide majo bat egiten. Gure helburu nagusia, eta hitzez irakurriko dizuet, Elkargi Eberen Gipuzkoako goitzan, euskararen erabilera areagotu egin da lan hizkuntza gisa 3 urteren buruan. Hori zen 2002an planteatu zen helburua. Eta zerbitzu hizkuntzarako euskara aukera gisa bermatu egin da. Eta aurkeztuko dizu labur-labur, nik uste gaur egun horretan bagaudela, zerbitzu hizkuntza gisa euskara ere eskaintzeko aukeran bagaudela eta oraindik ere zer dugun egiteko. Hau labur-labur, baina badago figura importante bat, euskara batzordearena, harrek aurre diagnostiko bat egin zuen, eta diagnostiko horrek esaten zigun euskarak elkargin presentzia txikia zuela, kanpora begiratu elementuetan bakarrikan formalidade hutsa diren urteko memoria, edo lehendakarien txostena legietan zirela, gainontzeko guztia gaztelera hutsean zen, eta bazirela alderdi positibo batzuk. Euskaren aldeko jarrera zela nagusi, eta batez ere, Miremongo delegazio horretan langilearen gehiengoa euskalduna zara. Gamin irudi batzuk besterik gabe jakiteko, elkargik badituela katalogo eta badituela dokumentu pilo bat eta hori guztiak gaztelera hutsean zeudela. Eta urte hauetan egin den ibilbideari esker horren evoluzio bat eman. Egituran, importantea da euskara batzordeak egiten duen traktore lana, baina baita ere egunerokotasun dara ematen hor dago euskara hartanaren zuzendari bat, hori izango nintzateke, eta beste elementu tronkal bezala motivazio talde bat dago eta euskara klaseak badira. Izan ere, ikusi duzuten bezala gu ezkera makina bat jende biltzen duen enpresa, Miremongo delegazioan 40 lagun bat inguru izango gara, guztiek ez zuten euskara gaitasunik eta horien euskara trebakuntza etengabekoa funtsezkotzat jo zen, hartu eman pertsonaleko zerbitzua izanik gurea euskarazko hori erakutsi eta eman izateko. Orduan, ikusi zuten eta gero motivazio taldea, eta motivazio taldea ere funtsezkoa da, lantzean behin edo periodizidade jakin batekin, etengabeko kontuak eta aktivitateak euskaraz plantatzen dituelako. Badugu adibidez euskarazko barne buletin bat, hilero bat eratzen dena, eta presentzia kontinuo bat emateko. Orduan, lantalde ezberdinak egin ziren, dokumentazio eta klaseak antolatzeko taldea, softwarea euskaraz eta barne komunikazio euskaraz sustatzeko taldea, eta labur-labur esatearen, baina orain dela 3 urte, barne dokumentazioa, nominak eta bar, gaztelera zegotetik, gaur egun duen guztiak euskaraz dauzkagu, edo legietan hori esan da, eta baita ere, euskeria irudituko duenaren arren, zigiluak edo denadelakoak, horiek denak ere, legietan dauzkagu. Kanpo komunikazioa, motivazioaren gatu dudana, eta gero beste ditu ronkal horiek, abalgintza eta aholkularitza. Horiekin batera ere, harrera protokoloko talde bat eginda, eta horren bitartez, baino gehiagotan goizean zara ipatu egin den langileen harrera egiterako orduan, edo langile berriak sartzen direnerako orduan, hizkuntza perfil minimo batzuk eta ipini bat zirela, eta hori guztiare gaur egun elkargin badago. Hemen eskematikoki, ikusteko evoluzioa zen izan den, baina ez dute ondoegi edo irakurriko, baina horrek erakusten du nola hasierako diseinua, garapena eta etengabeko ebaluazio bat egon badagoela. Orduan ez eta neko harrapadaren nabilen, guretzat funtsezkoa da langileek egin duten alegina, eta bain zerbitzuak erakutsiko dizkizuet, baina hau guretzat importanta da, langileek egin duten alegina, gure maila, langile kopuru maila txiki horretan, aldaketa bai guztiak eman alizateko, ez? Eta gaur daguna, barne komunikazioan, barne buletin bat ere badugu, euskarazkoa gaindi, hor elebitasuna da nagusi, kanpo komunikazio guztiak, elebitan dira, erkidegoan ari naiz, bai katalogoetan, bai elkargik dituen aldizkarietan, ekitaldi publikoetan, web horrian, prentsaurrekoetan, eta abalgintzako zerbitzua, alegia, elkargik egiten duena, jarduena, edo egiten duen aktibitate nagusi horretan euskaraz zerbitzu osoa eskaintzeko gai da, abalak euskaraz eskaintzen ditu, eta gero aholkularitzako zerbitzuak, dena Mikelek aipatu egin du, gaur egun protokolo familiarrak, enpresen balorazioak, oinordetza prozesuak eta horietenak elkargi horretan ere aditua bada, nire zidazu esaten, horretan badugula zer esana, eta, maila horretan eta baita ere horrekin batera dauden software berezkoak dituena elkargi, edo elkargik
horiek ere euskaraz emateko aukeran bagaude, ez. Orduan, adibidez, elkarbidea ez dakit ezagutzen zuen, baina hau da elkarbiduen boletinetako bat, euskaraz bada. Bazkide idatzen zaizkien komunikazio guztiak, elebietan. Bestelako dokumentazioak, horiek guztiak elebietan ematen dira, ez. Eta barne komunikazioak nagozkal pasako dut, baina hemen ikusten dut gutxi gara bera elebitasunak eta arroxa izateke elebietan dagoena eta gaztelera gorriz dagoena. Ze ibilbidea izan duen gure barne komunikazioan adibidez. Iramongo delegazioan guk postu elektronikoa erabiltzen dugu, gauza askotarako, eta hor ikusten da 2002an plana ipini zinetik nola euskarak, elebitasun horrek hau guztia arututa dagoelako, eta dakit gauza asko urtatzen ari naizena, baina hau guztia bai prozedura batean bilduta dagoelako, 37 izatetik 86 pasa den, edo gaztelezko kasuan agian nabarmenean hitzak urtatzen ari naizena, baina hau guztia bai prozedura batean bilduta dagoelako, 37 izatetik 86 pasa den, edo gaztelezko kasuan agian nabarmenean hitzateke, beno ohitura zegoen 10-tik 6 gauza orokorrak eta ofizialak gaztelera hotxan bilatzen zituen, eta gaur egun 10-tik batera pasa da, ez. Eta horako detaileak importanteak dira, ez. Hemen, efectivamente, arazo bat eukideagu pobroko intazelako eta komentatu duguna. Hau da beste bat, ez da, inprimakietan ere euskaren erabilerak zer nolako ibilbidea zen duen, eta gaztelanezko inprimakienak zer nolako ibilbidea eduki duen, eta berdin gertatzen da izegu, eta hoia nahaz pilatu egin zegu. Hemen ja, pobroko intak ez digu funtzionatu. Esan dudana da, barne komunikazioan kultura aldaketa itzela eman dira. Eta guztia, lehen dut dudalako esan, prozedimentetuta dago hizkuntza politikako eskuliburu batean. Orduan, kanpo komunikazioari begira, lehen esan dudana. Euskal Autonomia Erkidegoan bidaltzen diren komunikazio horreko guztiak, salbuespen batzuk izan ezik, elebietan leudeke. Komunikazio horiekin batera, lehenoko elkarbide web horria ekitaldiak eta baitaren elebietan ematen dira, eta hau zerbitzu bezala kontutan hartzen dugu, izan ere, elkarbik badaka langile kopuru txikia eta bestelako tamaina oso handia ez izan da ere, enpresen esparruan eta dituen bazkide kopura dituelako eta dakar agian proiektzio jartu soziala duelako, badaukalako hor gizarteran zukizun bat eta uste dugu Euskal Planak lagundu egin diola gaur egun 2007an behar duen tokien egotera baita ere hizkuntza politikari dagokionean. Gainera guztia ikuskatu egiten da, badagolako ikuskatzaile bat, eta adibidez katalogo eta horrelako aldaketa eman da oso urte gutxien buruan. Badagolako, leheno gaztelera hutsez zen hori gaur egun elebietan ematen delako. Abalgintza, radiografia labur bat egitearren, diodan bezala abalak eskintzen ditugu, finantza arazoei aurre egiteko. Miramongo delegazioan dagoen egitea, 10 bat lagunena da, zuzendaria, idazkaria, zuzendari ordea, idealista, lau administratibo lanetan, eta perfilia 180 euskalduna. Hor idatzizko eta gozko lanak bereizko dauden arren, horiek guztiak ere, eta gure aplikatibo nagusian egin den aldaketa bategatik, pantailazo guztiak eta dena elebietan lantzeko aukera dute. Baita, harreman pertsonalak eta enpresei bideratu behar garenean badakigu ze enpresekin, ze hizkuntzatan edo egin behar dugun. Eta gero ere noski bankuekin, finantza entitateekin, aholkularekin, notarioekin harremana badu elkarri. Hor, harremana batez ere, eta gainera jakin gara zentzu diren batek dituen mugak, gazteleraz izango liratezke. Orduan, gure irizpide nagusia izan zen, elebitasun hori lortu nahi baldin bada, bagoazen errealistak izatera, eta nola egin, zen neurri ipin eta nola egin zerbitzu hori elebietan edo emateko. Orduan, dena estendarizatuta dago, diodan bezala, harrera egiterako orduan, harremanak asturako orduan, ez eta galtzen ari zen, harremanak asturako orduan, lehen hitzen euskaraz egitea guretzat funtsezkoa da, eta hortikan badakigu gero bezeroak euskaraz edo gazteleraz egin, eta hortikan jarraitzen dugu, eta ohikoa edo obietate bat izan daitekeen arren, egun euskaldunetara euskarazko zerbitzua emateko gaitasuna dutenak eta gerturatu eta
bidaltzen ditugu, ez? Eta gero lehen aipatu dudan hori, etengabeko trebakuntza. 40 lagun izateko, gaur egun 13 lagun daude euskara klasa jasotzen elkargin, 40 lagunetik 13 lagun, kopuru importantea da, eta gainera, nahiz eta agian egunerokotasun horretan aldaketarik ez nabaritu, batek atzera begira jartzen gara, eta egindako ibilbidea handia da, ez? Eta horretxe importantea da. Horregatik, lehen dagokigu, nioen bezala guztia araututa dagoelako abalgintzako zerbitzuaren prozedimendua egitea, baina ideia garbi bat emateko, elkargik badu ahalmena, bere abalgintza zerbitzua gaur egun, azkenengo urtetako ibilbideari esker, euskaraz eskaintzeko. Elkargira datorren abalgintza eskatzera, elkargira datorren zerbitzu finantzarioaren bila, berari euskaraz zerbitzua emateko aukeran gaude ez. Eta gero, horreri komplementario, baina elkargik duen jardunaren eguneko 80 abalgintzari heltzen baldin badio, aholkularitza eguneko 20 bat edo izango litzateke, beste atalau dago ez aholkularitzarena. Hemen egitura, zuzendaria bi idazkari, zuzendari ordea, 7 finantza aholkulari, eta hemen badu gabezia handiagoa euskarari dagokionean. Hasteko eguneko 35 inguru euskalduna dugulako. Hemen gainera, bitartekaritza zaildu egiten zaigu, esan nahi da, enpresekin izan dezakegun bitartekaritza horreri helduta ere, softwareak eta tresna informatikoak sartzen direlak. Halarik ere, hemen ere zerbitzua azaltzerako orduan, zerbitzu finantziero kompletoa litzateke, aholkularitzarena eta baita trebakuntzarena. Aholkularitza ematen da, enpresa txiki batek edo eten batek eduki ditzaken behar guztiei erantzun eman asmoz, deno aipatzen dituen protokoloarena, valorazioarena, horrekin batera ere, finantza sisteman banku enpresarteko erlazioa edo diruzaintza kudeaketa nola egin, eta hori guztiak nola jarraitu, horretarako softwarea badago, eta horrekin batera trebakuntza, klaseak, graduondokoak, mintegiak eta hemen erraminta batzuk, azaltzen dira, elkarrik dituenak, eta irizpidea hemen ere izan da, dakagun gabezia dakagula ere, aholkulari analista batzuek horreztakaterako hizkuntza gaitasunik, nola lortu euskarazko zerbitzu hori ematea. Eta dudan, gaude aukeran esateko euskarazko zerbitzu hori eman dezakegula, eta eman izan da zenbait kasutan, software bat saldo eginda zenbait enpresari, eta enpresa horiek euskarazko zerbitzua jaso dute, eta hor itzulpen lana eginda dago, Horrendikan badugu zer bete eta zer egin kasu honetan, baina leheno nik egin komentatzen duen eta guretzak importantea izan da gaur egin egotea, elkargiren barruan dagoen politika batzutan maila batera delako, eskarien araberako pausak ere emango ditugula. Nahiz eta zuzendaritzak garbi duen euskarazko zerbitzua eman egin, eta gainera hori horrela delako gaur egun gauden tokian, eta nik hori ere hemen nabarmendu nahiko nuke, egia dere maila bateraino terminologia nahiko zatarra edo zaila edo korapilatxoa delako. Ohiturarik ere ez dagoelako askotan diru kontuak direnean eta euskarazko terminologia erabiltzea. Eta beste zenbait kasuengatik zaila izaten da batzutan zerbitzua eta modu komplemento edo kompletario edo kompleto edo oso batean euskaraz ematea. Baina hori eskariaren arabera eta eskari berezkorik egongo balitz, diodan bezala zerbitzu hori eskaintzen da. Eta, labur azaldu, nahiz eta hemen ere, badira hor pribatutasunaren eta zenbait, bi pantaiaz bakarrikan erakusten dutenak zenbait klienteekin eta zenbait erraminta, bestela horiak dira, software bat da, horren batzuk dira, euskarazko harreman hori mantendu dugula. Orduan, guretzat, importantea da ikustea nola, azkenengo lau urteetan, markatu dituen helburu gehienak bete ditugun, euskararen presentzia nola ziurtatuta dagoen elkargin, bai paixai linguistikoari dagokienan, barne kanpo komunikazioari dagokienan, eta baita ere gure produktu horretan, ematen dugun zerbitzu finantziero horretan, abalgintzarena eta aholkularitzarena ere, ez. Eta, bukatzeko esan, guretzat, nahiz eta egindako asko den, badira lau elementu importante direna. Egin duguna atzera ezin bihurtzea. Hau ere, agian, batzutan ez da pentsatzen, edo euskeria lirutike, baina ez da, etengabe, ez baldin bazaude eskaintzen duzun zerbitzu horren gainean eta euskaraz eskaintzen duzun zerbitzu horren gainean egin dituzun 10 metro horiek atzerazin bihurtu litezke, ez? Gero, biodan bezala, handik gabezia batzuk ditugulako zerbitzu guztietan euskarazko zerbitzu hori eskaintza hori ziurtatzeneko benuke eta nahiz eta hasieran esan dizuetan Miramanen hartuta dagoen plana dela eta plan horrek zerbitzu hauek ekarri dituela egia da zerbitzu horiek
Miramanetik edo Gipuzkoako delegaziotik haratago ematen direnez, erkidegoan edo, zenbait kasutan Nafarroan, gure bidalketetan eta hasierako komunikazioko erraminta horietan, katalogo, web horri eta gainerakoetan, euskarazko gutunetan eta euskarazko tratamendu hori badago, zerebitasun hori badago. Eta gero nola ez, langileen euskara maila hobetzen jarraitzea. Eta, bukatzeko hortxe duzue bueltaka, elkarriren euskara planaren logo bat ere badugulako, eta digun bezala ez. Planaren eta euskararen inguruko kohesioa eta motivazioa zaintzea guretzat funtsezkoak dira, eta gaur egun gizarte erantzukizuna aipatzen den bezala, baita esaten da enpresa bertako gizon eta emakumeak egiten dutela, ez? Eta duen gizon eta emakume horien babesa, implikazioa behar da, baita beraien euskara ezagutza, orain arte martxan ipini dugun hau guztia aurrera egin nahi baldin bat, ez? Ez eta nahiko azkar panezen bila esker, eskaini bidatzen bat. Gabriel Ibariako edo. Eskerrik asko Urko, urban badako goretik denbora galdera batzuk egiteko. Neri bai interesgarri egiten zaidala ekonomia mundua, ze euskaldunok euskaraz egin badugu ere, beti zenbakiak erderaz egin ditugu. Eta horretik ere, basarretar askok kontuak erderaz egin dituzte. Eta hori, behin baino gehiago segun gauza da, esan enpresari batek edo zentean enpresari edo nori zen ditek, ez? Hori ere, aztertzen ari gara, hor egun, enpresa gizon edo emakume, enpresa di terminoa erabili eta badirudi konnotazio negatiboa duela, ez? Eta ekintzaile edo emprendedore, azken finean berdina denean, baina beste hitz bat denean, badirudi ikuspegi baikor edo positiboa duela, ez? Bueno, enpresari izan, gizon emakume edo ekintzaile edo izan, enpresa bat sortzen denean edo enpresa batean inbertsio bat egin nahi denean, ez eta euskalduna izan, euskaldunpekoa izan edo poltsikoari begiratu behar denean eta atera bat dituen zenbakiak eta aztertzen hasten denean gaztelera jotzen dugu. Hori, behin baino gehiagotan gertatu dintzegoen errealitatea da. Zergatia, ez dakit hori linguistek edo esango digutea ez. Ez badirudi gaztelera izan dugu akatsak egin dutugula. Ez dakit ez zuten. Bat izan oso interesgarria enpresa modutik, enpresek beraiek sortutako zerbitzu batean hizkuntz kontzientzia bat garatzen dutea, entzako oso importantea da. Hizkuntz normalizazioari alde desberdinetatik heldu beharrekoa da. Eta bereziki, enpresa modu batzailean, gaur izan. Bere aldera zikoan, bereziki zuek zerbitzu zela edo zuen jardora enpresarialean administrazio publikoarekin harreman bauten zuen eta harreman hori baldin bago hizkuntz erabilerako protokolo horren bat bauten dago. Jaurlaritzarekin edo hizkuntza politizazioarekin arlo hori nola, zer harreman? Ez, harremanak... Ez errepikatu zazu, aldera, zuk behak entzuten. Ia enpresa erakunde bezala, administrazio publikoarekin harremanik badugun, eta hori nunbaiten jasota dagoen prozedura batean bilduta edo protokolo gisa, eta nolakoa den protokolo hori. Badira, harremanak badira noski, nahiz eta nik uste harremanak gure jarduerari eragiten ez dut. Harremanak dira gehiago agian posizionamendukoak edo instituzionalak edo goi mailakoak, nolabait esatearen, baina ez egunerokotasunari eragiten diotenak. Eta hizkuntza politikari dagokionean hori beste guztiaren barruan sartuta dago. Gure bazkideekin erkidegorako demagun hori adotuta dago eta hizkuntza politika eskuliguru bat esan dudan bezala badugu, hori guztia biltzen duena. Guk bazkideei komunikazioak telebietan bidaltzen dizkigun bezala, administrazio publikoekin ditugun harremanak ere, bilera bat deitzeko baldin bada, edo beste dozer gauzetarako baldin bada, prozeduraren barruan sartuta daude. Baina ez daka bereriazko edo berariazko gune edo zeharik ez. Ez dago lan inunipinita. Publikoekin onena edo beste.
dena den urkirekin egoteko horrein parada bakagu. Hau ikatuta, gogea museora bentxe bertan dago, oinez, ez da, 2 minutu dira, eta bertan luntxa izango dugu horrein. Orduan, eskerrik asko torrezate guztioi, eta islarioi jakina. Eta markai da zuen eskerrak eman, baina berriro diot, zuen aldetikan, elkarrik duen zerbitzuren bat barko bazen dute, etorri eta euskaraz eskatu eta guretzat ere badelako ziztagarria. Azkutinean, askotan ibiltzen gara pentsatuaz, hemendikan kanpora, ez, beti horrela izan da, horrela izaten jarraituko omen du, baina ez da zergatik antarte aldatzen ari den bezala eta goizan da ekartzen zuten hemen telebitasunaren datu batzuk eta horretara ere, zerbitzu horretara iristeko bidean ere gaudela eta hori nahi dugula. Etorri, galdetu eta belarretatik tira egin bat zegoen guztia.